maila identitarioari dagokionez, Espainiara abertzale eta Euskaldun abertzale diren horien arteko lekua kokatua gotia, ez? Eta gainaz, zubilanak egiteko borondatearekin. Autodeterminazioa egikaritu egin behar dela ere bai, eta horretarako egin beharreko aldaketak egin behar direla baino, ez baten eta ez bestean kokatuta, ez? Guk esaten duguna, hauteskunde batzutan, lau alderdi horietaz aparte, badagoela gutxienez beste esparru politiko bat. Dala hain zuzen ere, lau horietan bere burua eroso kokatzen ez duenak. Politika erabili izan dela, hain zuzen ere, bakoitzarentzako mesedegarrin diren hainbat fruitu lortzeko. Une horretan erabakitzen dugu ezinezkoa dela etorkizunari begira, elkarlanean jarraitzea politika horrela erabiltzen dituen pertsonak izan. Une honetan sortu legalizatzearen zain gaude. Uste dut ezinbesteko dela hurrengo hauteskundetan, sentsibilitate politiko guztiak presente egotea, beraiek nahi duten moduan. Guk proposatu dugu, noski, eskatzea Espainiako gobernuari erreforma erretiratzea. Zerrait, boletzen dugulako erreforma hau dela, hain zuzen ere, CEOek, eta adierazpen, eta baita Confebasken nahi zuten erreformaren ispilu. Hain zuzen ere, botere guztia enpresari eman, alde sindikatuen eragina erabat ahuldu, eta langileak utzi ia eskubideretan.